Aspaldian euskaldunak mendian bizi ziren, basoetan. Gehienak artzainak ziren. Basoko fruituak jasotzen zituzten eta moztutako egurrarekin, egindako ikatzarekin berotu eta janaria prestatzen zuten. Denborarekin euskaldunak bizimodu erosoago baten bila herrietara jaitsi ziren, baina Mari Domingi eta Olentzero ez. Mari Domingi eta Olentzerori mendian bizitzea gustatzen zaie, basoan. Mari Domingi eta Olentzerok basoan lagun asko dituzte, basajaun, lamiak, gatzagorriak, txoriak eta bestelako animaliak. Behin Olentzero eta Mari Domingi basoan egotea zazpertu eta herriko jendearekin jolastera jeistea pentsatu zuten. Baina herriko jendea haserre zegoen. Negua zen, oraindik etxeetan berogailurik ez zuten eta hotzak zeuden. Gainera, herrikoek ez zituzten Mari Domingi eta Olentzero ezagutzen eta zikinak zeudenez, haiekin ikaratu eta herritik bota zituzten. Olentzero eta Mari Domingi oso triste itzuli ziren basora. Baina, han zeudela, herriko jendea pozik jartzeko, herrira ikatzea eramatea pentsatu zuten, eta hala egin zuten. Hurrengo gauean, herriko etxe guzietara ikatza eraman zuten. Ordutik, herriko jendeak ulertu zuen Mari Domingi eta Olentzero zikinak zeudela ikatza egiten zutelako. Gainera, ikatzarekin etxeak berotu eta janaria prestatzeko ikatza ekarri zietenez, zeinek onak ziren ohartu ziren. Egun hartatik aurrera, abenduaren 24ero, Mari Domingi eta Olentzero herrira jaitsi eta herriko jendearentzat ikatza ekartzen zuten. Herriko jendeak eskeronez kale jira egin eta gabon kantak abesten zizkien. Baina, duela urte batzuk, etxeak berotzeko eta janaria prestatzeko ikatza erabiltzez utzi egin zen. Baina herriko jendeak asko maite zituen Olentzero eta Mari Domingi, eta haiei urtean behin herrira etortzea asko gustatzen zitzaien. Beren lagun galtzagorriekin hitz egin zuten. Galtzagorriak basoko izaki bihurri eta txiki batzuk dira, oso langileak. Ordurako herrian ikatza erabiltzen ezenez, ongi portatzen ziren aurrentzako jostailuak egitea proposatu zieten galtzagorriei, eta haiek gustora onartu zuten lana. Ordutik, Olentzero eta Mari Domingik beren astoaren laguntzaz galtzagorriek egindako jostailuak banatzen dituzte urtero. Zuk ere, nahi alduzu aurten Mari Domingi eta Olentzerok opariren bat ekartzea? Baina, zintzo ibili, Badakizu Olentzerok badituela aurrak zelatatzen dituzten 2 lagun salatari. Gauez ibiltzen den ontza eta egunez ibiltzen den txantxangorria.